Palagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel naiz eta orain gortan berriz ere War Thunder dakarkizuet. Hemen daukagu gure estu jiru polita, eta hemen partida jolasten goazen ala, tankeak desblokeatzen joaten gara hemengoa ikusten duzen moduan. Gauza da, hauek desblokeatzeko lehenengo graduko tankeak desblokatu behar ditu dela, eta errenderako jolastuko dugu eta beraz guazen bataiara. Dakizun moduan Stug irua tankea garrapatzeko tanke bat dela, duen arazo bakarra da torreta ez dela mugitzen, baina ere bere lana oso ondo egin dezake. Baina bueno, hori bigarren tanke liko dugu. Panzer Bolt! Bueno, ez dakizuen behintzat Panzer Bolt esan nahi du guazen aurrera. Eta Geltson Panzerri ez dakit horre esan nahia eta bar. Eta bueno, tankeak gustatzen bazaizkizu eta tankei buruz informazio jakin nahi baduzue, Geltson Panzer gomendatzen dizuet. Naiz eta anime bat izan oso ondo dago, eta ere dago filme bat dela apur bat errealitatea eta apur bat fikziozkoa, baina bueno. Bataila bat herrian zuen. Atzera joango gara bide alternatioa dian. Tankeak atzera ez ditu, atzeran ez dira oso ona. Eskerreko plankotik joango gara, hor oso indartzu daudelako. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona! Txikitu baitu Horen estupiaren Bueno, goazen dago Belarretan ez du oso eskar daugaguna da eta horrekin horra da. ¡Hemos tomado la iniciativa! Eta horrelako dira.
edo atxetik gehiago egiten dutela. Un esfuerzo más y la victoria será nuestra. Apur bat koinean lortzea joango ere eskumako flankotik ietzain agun eta Leister azkinearek Blankoak ere hemen kontuan hartzeko gauzak dira. Atzetik ietzain garrapatzeko aukera daukagun. Jomo laguntzak egiten. Batzuetan posizio bat hartzen dute, oso indartxo gelditzen dira hor, eta zorkin eragiten dute. Eta irabez egin dugu. Bueno, azkenean bari ikusi duzu, atzetik erasoetxea eta oso garrantzitsua delako. Gauzako betuko ditugu, investigazioa aurrera eramango dugu. Gehiago... Sortzigarren. Gauzak lortu ditugu, aceptar. Eta hemen akutzen nahi zuen, pizkanaka hau hobetzen doa, eta hemen, adibidez, investigazioan jartzen du. Bigarren gradoa blokeatuta dago. Erosi behar duzu vehikulu bat gehiago lehenengo gradukoa. Horregatik gaude hau investigatzen edo sortzen. Bueno, lagunok, hau izan da den.